Egunon, nio lazta aretan naiz, eta nator askoetitikan, zanfosako edaga ikastetitikan. Iskarak ulertzoko nundi noakua gure ikastetxio askoetitzen dago, dituzten, eta zazpion bat ikasle ditu, entzen meditik zita dira txila barba mai arte, eta nire ditzen naiz aurrezkuntza eta lehen ezkuntzako musikako irakasik. Naztean, musikako klaster du bat izaten dute ikasle hauek, lehen ezkuntzan ordu bete joia eta aurre ezkuntzan bi ordu erdiko. Piskal bat esplikatzeko ondin doako jo horri hau edo blok hau, gure ikastetxean, ia gela guztietan arbelak ditu dela ditugu. Gero atxeko gela guztietan arbelak eta ditugu, lehen ezkuntzan dirua gozituan ega eta dira duan gure ikastetxean dira jarriak dutu, eta horrez nintzen ere hartu dira ikentzi. Ikateren alde zuzen aritza, ba, bukata handi bat ikinen da, eta gazko handi bat horretan. Baita ere zan dara gara, ikastetxik, ia eguneko lagetan adostak, internet duten konezia dute ikasleek, eta eguneko egun ez da, baina izaleko ia eguneko egun, ordena gara dutenak, nesta internet konezirik ez izan. Ba, nire esperientzia zentinean da, amabaz urte gara mazkik irakazten zen, ikastetxe berean, musikak irakazle moduan beti. Eta, nizte hartu nintzen dut ekonomia, ikastetzen hablak eta teknologiko gari dira. Arrei, digitalizat arte, orain ditugu dira di informatika dela fizikoak, dira parte ditugu ordenadu portatiak, eraitzen ditugula gela bat ditu bestera, gaurela ditugu beste di gela gehiago, eta gero web biniko ordenagailuak edo bat geratzen, lehenengo mailan eta bostase dago mailakan egun, ba, teknologiko tuzten dut, desente medio ditugu, da, baita lehen gugu guztia ikastetzen zen. Ikasleek, inozan da, lehenu komentatu dut emezela, da, teknologi berriak izaino azten ari dira, ez da, gure mundu emezela. Ego hori meri bertatzen zipan ezan, musika irakatzi behar dut, baina guztiako zerbait bilatu behar dut, izan motibatiko ikasle horiek. Ordu bloka erabiltzen dugu, ba, iburuak, kurrikuluko iburuak berdinak dira, baina kastanetan edukiak kabalide baliabideak aldatzen dira. Blok indikartuz. Hori, pikio esplikatu zen dugu, antelaute manzuak dira. Hori ikustu zen dugu, aizteka gorri bat, nozatzen dugu aurkezpena, eta gure ditugu, ba, dantzak, entzun aldiak, fokuak, karaokeak, musika izkuntza eta sirula. Orduan, azaldu dira nik esan dut, musikan nik guztiago dantzen ditu. Orduan, testu ingururik ez dugu erabiltzen, eta erabiltzen duguna da bloko hauik dela bertan. Orduan, maten azaltzen da bloko enten gero hori direktun dako. Eztan egizot, ez dago informazio asko klikatzen bakoitzen. Dantzak klikatzen asko daude jarritzen. Maritzen nahi, azkoran zain nahi dituzten, baina hiru harina galaketan. Gero, urun eta zortea da dira, lehen galaketakoa bakarik egon hori da. Ez dut ikien informazio denen fin, eta gero hor maiten du. Hori da, nire praktika mateko, ba, unmezki ikastun duenean ez agertzeko, agertzen denezko batzutan, ba, lau, bost, bideo, edo, serioz, ikastu da duna abertze zailo. Hori da, nire, ba, erabaki bat. Eta hori da, batzen dira ez da guztietan. Materiala bilaketa orduan, media da euskeraz ez dugu lan beste. Ordu nahi ez dugu batzuk interbalunak, edo musika eskuntza endak edo erritmo ariketa batzuk, edo interbalun ariketa batzuk musikan, alguan inglesez daude. Baina, bueno, nik berdin berdin da ditzen dituz, egiten azkenin musika beste izkuntza da, ordu bestia ez dute erabiltzen azkenina komunikatzea da musikaria. Ordu pizkoa da, ba, bere antolaketa.
Hiruan, baita ere askapean da. Guk gaztelan nahan ez da, baina konservatorioan abekizioa klasikoa. Gaztelan nahan nire guen zuen nahan erakustetan nire guen zuen nire pezan da jartu nahi hori zuen zuen da, ba, ez dugu guarekin ikasten. Aldi izatu nahi hori kitanik gara nahi ezkia, bideo batekin kabertan eta jarritua da, ahi ezan da, enorten eginak oso ondo ikasten dituen zuenek. Ia guztiak ez dira dukiletara. Eta batean dara horrezatzen dira azkotan, atorren eman bat irakaz lakien hasi da urren gara batetan, zerraitik ez dugu ikastuen ez dakizena iesti. Bordan, zutaz nik egun gara ikudan aztenean da, nota bat ikastea edo musika azkontzan, egun gara ikua, berdintzak, zenaria bide ibili, hori azkotan molestan putela ikastuzka azkotan egitu horiek. Hori zain dutu ezteketan, alboan, hemen ikusten da mezela, gara pixka bat, musikak gozitzeko edo ja eskolatik kanpo ba, beraiek erabilitzake zuen erreimenta batzu, ba jo, baina ja, eskolaz kanpo. Lehenengo gara hori da, guzioi, agertzen gara, abeste dario bat, edo, eta zuko pelazten duzu hor, letra bat, eta dituzu, ba, bere, hori zazpintin, eta hortik egin behar zuen dituzu bideo da, non ikusten duzu bere abestia, letra inglesez, erberaz, baina hori jo, eskolan ez dugu erabiltzen, da gehiago, da behar egizkak, eta bat izatzen diela, ez, eta gero askotan behar egizatzen dute. Irratia berdina, da, jakin ezaten nuen, da, link batzuk irratia zartzeko. Gurtan, hori da pixka, behar desan, bat egin azken finean lehen urtuna hasi ginen, eta gero, nire esan bezala ez, azken dira, baina, Eta ikusten dut, eta ikusten dut, eta ikusten dut, Horren berko izan, da, inglesako irakasak nintzen da, da, pixka bideo batzuk, aurrezkuntzak eta da, musika eta inglesa bia lantzuko. Eta gero, da hori da, da marka gana, eta irago piztuna, da, ikasla dira jozak duzaketan, da, edo edo zeniek, da, aurrezkuntzak nola inglesak egun. Eta, bueno, ez dela nire aldetik, hori, emarramusika.zera.neten da, Zer da musikako blogare, igual azkintzak izakie, ikasketxuan dugu gaztelaniako bloga, erikatazita bloga, Moodle plataforma da ditzen dute ikasgai askotan. Horren azken zenien musikan ez dagoen hori, ba hori honekin beti nahi dugu. Baina, bueno, gure hendik dago, hasi hori hori, ez dago ez asko. Eta, bueno. Urren urte ere da nahi duna da, ikasleen lanak zintzilikatzea. Ba, bidez, dana bat du, ba, musikako ikasgaia, batzutan dantza, jaila iria, gauna jaila iria, horrak hau zekik inditugu, ba, igual, ja ikasleen laguntzekin, edo bideokil baten, edo netako bat gure bideokil batik ikasmoa, eta oso pixkanaka pixkanaka zintzilikatzea. Ba, bloko honetan behar dut ikustu. Egut izan genuen horariari urte ginen nire zarabia ba, bideo bat, baina bueno, erabile hori ditu dutu. Eta nire aldeko nire beste ez da. Eta nire aldeko nire